Baina sufritzen. Egia da, bigarren zatia ez dugula ona egin, uste lehenengo zati on bat egin dugula, batez ere lehenengo ordu erdiaz, gora ailegatzen ginen, baina gero bigarren zatian eurak asko estutu dute, eta ez dut ustegu baino ondo egon garenik bigarren zatian, eta horrelako zelaietan ere sufritu edo sufritzen jakin behar da. Levantek oso talde ona du, espada dauka onenetarikoa, eta egia da bigarren zatian gehiago kostatu izan zaigula, batez ere baloiakin eta gora heltzea, baina konforme taldeak egin duen lanarekin, ze hemen gutxik aterako dute zehozer, eta guretzat puntu ona da. Gainera Levante dinamika onunean dagoen taldea zen, ez da? Bai, galdu gabe, ez dakizen denbora, eta ikusten da, lehenengo mailako jokalariak mantendu dituela, oso talde indartsuena espada kategoria hontan, eta egia da taldeak lan handia egin duela. Pixkat bigarren zatian ez dugu mantendu lehenengo zatian egin dugun jokoa, eta gehiago kostatu izan zaigu, gehiago sufritu dugu, eta pixkat arantza horrekin, ez dugula mantendu lehenengo zatian egin dugun partidua bigarren zatian. Lehen itzuliko azken partida, lehen itzuliko balorazio azkar bat egin dezakezu? Balorazioak liga bukaeran egiten dira, ez lehenengo itzuliaren bukaeran, baina uste hor goian gaudela, puntu asko eskuratu ditugu, eta pasadan urteko mailan gaude, partidu asko irabazten eta taldea ondo dago, baina beste talde on batzuk daude baita ere, eta oraindik borroka gogorra izango da hemendik aurrera, baina pozik, momentuz pozik.